Badirudi ekintzailetasunean bakarkako ibilbide badela, baina bistan da Aspegik egiten duen lan bikainagatik bakarkako ibilbide hori kolektibo batean eta bilakatzen dela eta elkarrekiko sekulako babesa jasotzen dela eta oso proiektu esanguratsuak edo garatzen ari direla emakumeak. Aspegirekin elkarlanean ekintzaile batzuk trakzionatu ditugu eta industriako emakume batzuk baita ere, hor rekorrido desberdinak edo ibilbide desberdinak izan dituzten pertsonak egon dira, kanpotarrak, hemengoak eta bar, eta uste dugu aipatu dian esperientziak oso esanguratsuak izan diela, ez? Hor emakume erdigunean jarri da, enpresetan ongizatea ere mahai gainean jarri da, enpresen errelebo beharrak ere hitz egin dira, ekintzailetasuna ze zaila dan eta ze erronko dakartzan. Uste dugu ekitaldi nahiko interesgarria dela eta pozik gaude jasotako emaitzagatik. Niretzat oso garrantzitsua da erreferenteak plazaratzea eta agertzea, bai? Azken finean ikasketetatik ekintzaile desberdinak, enpresa alorrian dierden zuzendariak, horiek ikustea eta bizibilizatzea ikastetxeetan, familian, enpresetan, horiek bilakatuko bai dira erreferenteak, bai? Ikusten dut sare lana hain garrantzitsua dela babesa emateko eta ibilbide hortan elkarri indarra emateko, Aspegi erakunde desberdinen inguruko lanketa hori balioan jarri eta azpimarran jarri. Nik uste emakume asko daudela, ekintzaileak direla, eta hori jakin behar da eta hori informatu egin behar da. Laboral Kutxak nik uste garrantzia daukela, garrantzia ematen diola partekatze honi, eta sare hori geroz eta handiagoa egiten baldin badugu, danondako garrantzitsua izango da. Ha sido una mesa polivalente, complementaria, con trayectorias maravillosas, así que desde Aspegi vamos a seguir organizando ya la siguiente, que ya estamos con muchas ideas y con muchas ganas de presentarlas.